Zertan aldatu da Euskal Herrian azkenengo 10 urte hauetan, eta zertan ez da aldatu gai honei dagokionean? Bueno, liburuan behin da berriz aipatzen da 10 urtetan ze aldea egin da, 10-12 urtetan orain, ze aldea dagoen, ez? Daukagun transexualitatearen inguruan daukagun jakintza, ezagutza, referentzialtasuna, hainbat saio egin dira adiez telebistan, gaur egun trans edo transexuala esan da, jendartearen gehiengoak badaki gutxienez, minimo batzuetan zer dan, ez? Eta hor badago aldaketa izugarri bat, ez? Kuantitatibo eta kualitatiboki, ez? Baina horrek ez du esan nahi egoera ona denik, eta transfobiarik existitzen ez denik. Eta ez jakintasun handirik ez dagoenik, ez? Eta nora jo, eta referentzialtasun horiek izan litezke ez dakit telebistakoa, baina askotan gertukoenetan ez ditugula, ez? Orduan, bueno, liburuan bertan Brian mutil transexual batekin hitz egiten dut, eta berak oso argi azaltzen du oraindik orain pertsona transexualek Euskal Herrian bizi dutena.